Kutixen balkoia ikastaroa bi saiotan emango da, bi ordukoak izango dira, eta helburua izango da batez ere balkoietan landatu edo erein daitezken landaren inguruan hitz egitea eta ikustea hoiek nola garatu daitezken. Ba, batez ere saio hauetan egingo duguna izango da sukaldan erabiltzak egun landaren inguruan jardun, espeziak izan daitezkenak edo perrexila, albaka, antzerakoak izan daitezkenak, sendabelarren inguruan ere balkoian landatu daitezkenak, hoiekin batera usaintxuak, ez? Erromeroa, izpilikoa edo labanda, mihilua, hoien inguruan ere, eta gero zertxo baitera ukituko dugu, baratza arruntean edo ateraitezken barazkiak, ez, tomate txerri edo gerezi tomaten inguruan, eta hori pixkatxo bat ukituko dugu. Baina zentratuko gara batez ere, lehenengo bi atalauetan, izango zirela, sendabelarrak eta gero ere espeziak. Azkenean, landare mota desberdin pila daukagu inguruan, bakoitzak baditu bere beharrak, orduan, edozein balkoi badaukagula etxean edo edozein jardin txiki, ez du zertan izan behar zerbait oso handia, leku txiki batean bada ere, edozer landare jarri dezakegu ziur, batez bada beste bat, eta orduan, jende animatzen dut honetan parte hartzeko, eta aldi beran ere, banatuko ditugu landaretxo batzuk balkoi hori martxan jarri ahal izateko hasieratik.